Tira, atzera begiratu behar dugu bitin bat, ez? Atzera begiratu behar dugu, bideo bat ikusiko dugulako, eta kokatze aldera, azken aldian entzun dugu prentxan, entzun dugu albistegietan, Salamankako papelari buruz hitz egiten dela, eta purtsuet hori harakatu nahi esan dugu, aber zer dan Salamankako paperak, eta etxekuek kokatze aldera esan, bueno, ba, frankismo sasoien, eta batez be, gerra zibilien sasoien, Bizkaian sartzen die frankisteko gara mazazpigarren urtean, eta horre dokumentazio lapurreta bat hau, alderdi politikoen egoitzetan, sindikatuen egoitzetan, etxe partikularretan bebai, udaletxietan, erakundietan eta bar, eta ordu nahin bat papelek alde itxan daue kasunetan Bilbotik, Bizkaitik. Alde edo eraman egite dituzte. Eraman egite dituzte. Eta bidaia luzea egite dituzte, ezta? Bai, ba, onantzko buelti ebe eskatu da, paper batzuk onantzko buelti egin dute, hirurogeita mar urte eta gero, eta papeloiek izan ditugu eskuartian. Ja, beraz, Salamankara eraman zituzten, jira-bira askoren ondoren, Salamankara eraman zituzten lapurtutako paperak, eta orain non daudenak, batzuk behintzat? Batzuk behintzat, Sabino Arana Fundazioan egon gara, artxibo bat hau, eurek nazionalismoen, abertzaletasunen artxibo bat dakoi artxibo historikuegaz batera, eta bertan dauz horre papelak, besteak beste, EAJak eskatu dagoelako bueltatzi papelak, Eusko Alderdi Jeltzaleak aukeri izan dagoelako bueltatze hori eitzeko, besteak beste, trabasko dauzelako onda legaldetik eta eskatzen zoielako orduko alderdia izan bizara gaur egunekue, esate baterako Eusko Abertzale ekintzako papel batzuk badako ja NVkuek, baina gaur egun bezin esku izango litzateke geuzek pasadien moduen, gaur egun ilegaliz izan alderdizet orain eskuratzie, eta agian ELAk edo beste partikular batzuk edo eskatzeko aukeri izango dute, banak egin behar da eta probatuz zelan zizaran. Diren guztiak ez daude, baina batzuk badaude, Salamankan egonda, orain Sabino Arana Fundazioaren artxiboan daudenak, ikus ditzaun, paperak eta traste. Aurrien dauka usan paperak dira, Salamankatik bihurtu dauzku izan, gerra denporan, bando nazionalak lapurtu bazan paperen arteko batzuk edo gelditzen dian apurrak. Honen paperok eukideben historia oso gogorra da. Batetik, hemen, gerra denporan bertan beha erreko zian batzuk, galduko zian, bombardeo dizela eta beste. Gero, kanporatarak eran, berton gelditzu zena, frankistak hartu eben. Gero, kanporatara zena, kanpuan be, aleman ez hartu aurretik, gerra inbezen zen, batzuk edo gorde eta usteldu edo galdu. Mila buelte mundu ez horrek erabili izan, jentia fitxatzeko. Dana dira kartak, txostenak, aktak, zeilu hau, recuperación de documentos Bilbao, hau da frankistan zeilu. Eta gero honek azpimartu da minak eta marka tira. Eurak marka tira, bai. Ikurriak eta balkoitan Galazue balako gobernadoriak egin dako firma bilketa bata. Honek izenak, azpimarratuta dauzen izen guztionek, azpimarratuta dauz, honen edo esan, pertsona honeri, bakotxari, fitxa baten jeutzila Salamankan, gero, erabiltzeko modua izeteko, pertsona honen kontra, epaiketaren bat, edo horren ganeko informazio eskatuko baleutzien. Hor izan dokumentazio guztiau lapurtzien helburuak. Hau izango da, Iñaki, gerra aurreko antzerki baten dokumentazio transkripzioa? Bai, erabili izan zen propagandarako modurik eraginkorrenak ez ez, baina behintzat eraginkortasun handiz eguko nahi izan zen, herri-zerri eta lekuan-lekuan antzerkizak eta eratzia. Bai, hau zabein ulertuko zen, Salamankan edo zer? Karo, zein ulertuko. Antzera portau zian, erbestian, alemanak sartu zianean Parisen, eta Eusko Jaurlaritzak eguko egoitzan sartu zianean espainolak, han bazan kaja bat, bada kaja bat, zelan ekarren, no se entiende nada, todo en baskuentze. Baina berez, ona etorri daiteke, nahi deben guztiza, honen gan interesa daukona, edo zein etorri daiteke, usabalitago, eta eskatzen duzkuna eta egotzeagu, eta gero hortik aurrerakoa beren kontu da. Hau egin da beraz, Salamankako paper ospetsuetako batzuk. Eta markasko dauzkatena gainera, represioaren seinale. Bai, represioarako erabilizielako, orduan esaten duen, Salamankako papelak zer die. Diez, fitxategi batzuk ikusi duz esate baterako, Eusko Alderdi Jeltzaleko afiliazio Rizek erakusten zaren, ez da, hogeita hamabigarren urtegu esate baterako, Galdakaokuek. Hala, Bizkaia txukun baten, jarritxe erderaz be, bai, orduan da,
polizi batentzat, frankismoko polizi batentzat zan, bueno, ba, zure konfesio horri bat izatein moduen. Nor zaran zeintzut izen zure txiek, zure ondasunek eta bar, eta orduan erabili izan, errepresio politikorako alde batetik eta errepresio ekonomikorako be bai. Eta oraindik paper asko falta da. Bai, eta paper horiek dagozkien jabearen gana itzuli beharko lukete, bai edo bai, hau justizia historikoko ahi badelako. Hau da, indarrez ebatxi edo eta eraman ziren paper horiek, izan EAJ-arenak, izan ANV-arenak, izan ELA-arenak edo eta dagozkion jabearenak, itzuli egin behar dira. Eta kitxo, hala ere, gai honetan izugarrizko sentikortasuna dago, Espainiako iritzi publikoan, niko goan dut, ez agian horremeste Sabino Arana fundaziora paper txiki batzuk itzuli direnean, baina orain dela urte batzuk Kataluniara paper batzuk itzuli beharra zegoenean, Eskerrak bere garaian Zapater hori babesa eman zionean, baldintza hori jarri ziolako, ba, izugarrizko istilua sortu zen. Baina hemen ez dago, ez da bai da gairik. Paper hauek itzuli egin behar dira eta kitxo. 2005an hasten hori, Espainiako gobernuari, Kataluniako gobernuk eskatzen zonien papelak bueltatzea, eta zirrikitu horretatik 2009an biltzen da EAJ, eta gero eskatzen dago 2011an iristen die Euskal Herri horrek papelak, eta azken batean hori da, simboliko eda bai eskaera, esaten zuten bertan, volumen aldetik, kantitate aldetik, ez da horren beste, ikusten genuen ze artxibo, ez da 20 karpeta die. Eramandakuek askoz gehiago izan die, baina bueltatzekuek 20 karpeta die. Ez da asko kantia aldetik, bai, simbolismo aldetik da, nirea da eta itzuli. Eta beste aldetik, horren beste traba be bai, guk irabazi dugu gerra, botina edo, oza, nirea da eta ez dizute ematen. Orduen, hor da bola tirabira hori da, azken batean. Hor, gainera ez dakit jakiriek eurek eduki aldetik interesa edukoien edo ez, historia da gilentzako eta interesgarriak izango die, ez da. Tensin hori beti ongo da, ez, berreskuratu gure dabenak eta gerran irabazliek itzuli gure ez dabenan artian. Baina nor arte, ez da. Louvreko museoan dagoen hainbeste eta hainbeste, oindala 200 urte Napoleonek, herrialde guztiek egin daben espolio handi horrek, itzuli behar aldia edo ez, edo. Gerra bitartez mugiru da, gizateria, tamalez, edo. Eta holako ondasun konfiskazioak eta movimentuak beti egon die, harri dau, gaur egun bizi dagozan alderdiek, personek edo eskatuz gero, legiak esartzen dau, prozedura bat, horrek eskatu, frogatu eta berreskurateko, bueno, berreskuratzie badau. Baina itxura ematen du beti tratu politikoaren baitan geratzen dela, ez? Kataluniako kasuan ala izan zen, Eskerrak babesa ematea, Eusko Alderdi Jeltzaleak Madrilen segun gobernuan zein den eta ea ze tratu egiten den, eta horren baitan... Nik beti kokatzen dut memoria historikoaren berreskurapenaren kontestu horretan, ez? Badirudi, hori, gaur egun agintzen dago zen frankista multzo handi horrek, ez da bela gure. Horrelago bastarrak nahaztie, euren erantzunkizune gogoratzie, eta memoria hori berreskuratzie. Ez gure hildakuek lurraspitik atarateko, ez da holako papelen gauzetan bez. Badirudi euren eritzixe beti dela, hildo horretatik doiena. Eta hemen ikusitakoa, papeleo instituzionala zen gehizen bat, ikusi dugu antzerkiz ez da, Lekitxoko lauburu esan, Lekitxoko antzerkiz, eta hor hori zan arraru, ez zelan euskera zegoen da, detzuten ulertzen, iritsi dan be bai, ez da? Eta nola iritsi dien papel hauek, eta esaten zigun, hau zaindu dauenak sinisten zabila euren lanien, eta egin zabila olako papelak defenditzien aldeko lan bat, hor geuze zarrena dako jenak izango ziren, abertzaletasunari dagokion ez da, Sabino Aranak eta Luis Aranak, Anaizek dako jen eskutitz pribauk eta bar, eta esate baterako eskutitz pribau horrek atera ziren Euskal Herritik, erbestera eraman zauien, Eusko Jaurlaritzagaz batera zun ziren Parisen bebai, eta esaten zauien horrek, da igual, Begoñako Ama Birginin eta kontuek, ondasunek eta bar, zaintzen zabila, bai, zaintzen zabila benetan, eta orduan, nostalgia puntu hori bebai, ze puntu hori arte dako honek garrantzize, zate baterako nik, Bermioko hauteskundietako akta bat eukioten, 93 garren urteko eta itxasu, holako gustatu behar datzu bebai, ez da, eta historiari zeri zabalitagoela, bai, memoria historiko gaz lotute bebai, eta jente asko zuten dela, etxekuen informazio bile, zate baterako, eta apurtxuet tiraka horri, ez da, nik holako saletasuneako tetxien, amuma egon zen, gura amuma eurekaz lanien, Jaurlaritzan bertan, eta entzunde euren izenak eta bar, eta oso unkigarrezea izen da holako papelak aztopoitxie, eta esan, zabalitagoela, eureke, atendideko ganera gogoz, eta... Ba, esan ageratu da, hortxe haude paper batzuk, horreinik falta dira beste batzuk, Berte ministroak esan du, baietz, berak lagunduko duela, zer,
Bert ministroak esaten dituen gauza kontutan hartuz, nik uste Salamankan beste 60 urte jarraitu dutela paperek. Ez da baida sortzeati, baina ez da bai izango Salamankak ere bereari eutxe egin nahiko dio. Ez dakit, guk begiratu dugu alderdi zeratik, ez? Irabazi eta galduta ez dakit zer, baina Salamankan artxiboaren kudeatzaileek esango dute, tira, hau hemen daukagu, eta hemen eutxiko diogu, eta hemen zainduko dugu. Horketu daiteke erdibideko puntu bat. Originalak jabeari itzuli eta han kopia bat gelditu. Adibidez, landu daitezke erdibideko urteak. Berak, Estebanek esan duenaren harira, nik uste garrantzitzuena hemen denbora da. Hau da, gizartearen historian olakoak aniz dira. Eta dena ezin da ordenean jarri. Orduan, nik adibidez ez dudala bizi diktadura, ikusten dut, gu baino nagusiagoek, memoria historiko horretan, denbora aurrera doa eta hori egin daitekena gaur egun egin behar da. Baina iritziko da momentu bat non ja gehiago ezin da egin. Ze ezin zara historia beti zurea, nirea, dan lekuan jarri orduan. Memoria historiko horren inguruko gauzak egin daitezela. Eta argi dago, ba, Espainiako eskubiko oso eskubiko alderdiak nahi duena da denbora pasatzea. Ze denbora pasatzen da neinean, gauzak horrela gerratuko dira. Horren, denbora da garrantzizkoa da, egin daitekena, egin dadila, baina jakinda ezin dala memoria historiko unibertsal bat egin. Hau da, hori inoz ezingo da egin, baina bai egin daitekena. Baina guztu, papel horrek bueltatzea bat zela garrantzizkoa persona bakoitzan dako, eta jabe bakoitzari bueltati, baina bestela, historia ondo esplikatuta, ze kalte egiten dau, lapurtutako papel horrek Salamankan mantentzia eta erakutzi. Hor dago zala, lapurtutakoa. Gerra batian, kendutakoa. Hor dago zala. Irekita egotita. Garrantzizkoa persona bakoitzaren memorian berreskurapenerako eta eure jasandakoa onartzeko. Baina beste labez, ditzak egaizi ongo Salamankako artxibo hori, irekitzia, eta horre historia gilek sartu alizatia, uste dut, irekita dagoela. Zabali dagoela artxibo. Ba, hor txotze diguzu egaia, eta beste baterako pentsamentu ere bai ez, zuk aipatu duzu, Louvre Museoa edo Londresko Museo Britainiarra aipa genitzake. Mundu guztiko ondasunak, mundu guztiko. Bai, ez zaten zaten gerra guztietan gertatzen da, espolioak, informazio eda, ez da erosketa bat. Baina pentsa Amerikako historia nola berregin, hau da, historia belak pentsa nolako ezagun. Haizue, ba, Ilaski Serrano, benemetan eskarrik asko, oso tentagarria, bizita beraz, hortxe fundazioa. Bai, bai, urrengu lazka hori hau ez.